Bakoitzak urraturik berea denon artean geurea, etengabe gabiltza zabaltzen gizatasunari bidea. Inorez inor menpekorikan norbere buruan jabe, herri guztiok bat eginikan ez gabiltz gerorik gabe. Batek goze dira, bueno ez gara guazetuko, bat ino loturik teino ez gara libre izango. Arratsaldeon, egunon danoi. Eta hemendikan itxaz barzterretikan gonbidatu nahi zuegu urrengo irailak 11 larunbatian zestuan izango dan topaketara. Topaketa hau egun guztiko izango da, islari potentia dazkau, eta baitaren musika eta solasaldirako tartiare bai. Eta zerraiti zestua? Zestua bada Euskal Herrian bada hola kokapen oso ederrian, hiriburutatikan ordu betera, gutxi gora bera, Baionatikane ordu betea, Iruñatikan pixka xoxe gehitxio, baino bai Bilbo eta bai Gasteiztikane ordu betea eta iraila zera hontan indarrak batzia beharko ditugu, baina abuztua da eta emateu dana, lasaitasunez dagola, batzuntzako behintzat olako itxurako zea badao, baina irailan hemen hasikoia mugimenduak eta berriz etopaitia ondo etorko zaigu, eta baitare beti bezala plazaz-plazan hilduan, egun argiz, jenden eskura jarri, informazioa eta irekitasun hori inork aportatzen nahi duen guztiakin eta zabaltasun hori bizitzeko. Eta hoxe da gure asmoa, irailak 11, zestuko topaketa, bai? Bai, zestuko topaketa Euskal Herriaren bihotzean eta Euskal Herriaren bihotzarekin. Eta beste, idoia bertan bizi dalako eta ausartu delako bertako festetan egun osoko itzaldiak eta hemen gaude zuek denok gonbidatzeko eginkizun guzti horretara izango delako benetan hitzordu ezinbestekoa bide luze hontan. Euskaldunok eta giza eskubideen aldeko Euskaldunon topaketa bat. Uste nik eskubideek dazkeule, komuneti bera botata egile izan da. Hainbeste eskien, hainbeste ibiliteko bidiek ditugu gure Euskal Herri honetan, eta gaur egun hola aurkitzie harrigarria da. Ez geha asko, giza eskubideen alde daudenak beti. Ez egun baten baite bestian ez, eta bentsako baite bestitan ez. Danontzako. Eta, topaketa bat gehiago, elkartu eta elkarrekin antzinak elkartzezen bezala ekainen, eta bere kontu bezatea, gu ere elkartuengo geha, gure kontu entzutea. Eta trazon bat utzi. Eta hori da. Izango 11etan, Laranjadi plazan, eguraldi ona balin bada, 11etan ongi etorria eta azera, ekitaldia, eta 11 aterritan izango ditugu Nekane Jurado, ekonomilaria eta Elena Egiguren abokatua. Gero bertso saio izango deu, Mikel Altzuart eta Xabier Silveiran eskutik, eta ordu biterri alde hortan bazkaltzea juteko asmoa, bakoitzak ekartzen dakin, konpartituko deu espazio hori eta solasaldi hori gehiago ezagutu eta elkarrekin egoteko, aberasteko eta deskantzurako. Eta arratzaldian berrize izango dugu beste hitzaldi saio bat, Juanjo Martínez medikoakin eta Jonander Etxebarriak biologoakin. Eta itxiera emango zaio, musikakin eta festa giro honekin, bizi gaudela, bizitzan gaudela eta bizitzan alde guazela. Sustraitu gaitezen, sakondu dezagon beti ere bizitzaren alde. Gora bizitza. Gora bizitza. Eta etorri zestura. Hau pasea. Agur.